Baina, zeuei erronka de bai, busti gaitezen guztiok, EITBek maratoia abian, esklerosi aniskoitza, biltzen den diru guztia gaixotasun hori ikertzeko izango da, eta, bueno, gu preste parte hartzeko, eta zeuen laguntza hori behar dugu be bai. Ku busti garen moduan, zoak ere busti? Ze honde busti ginen? Ez daukagu bazteko, Ze dutxa, zeko dutxin hartu genuen. Ondo, Larraitz Itxaso, ze moduz? Oso ondo. Ondo, gure veteranoak, gure neskak, arrasateko neskak, 4. saioa. 753 euro eskuratuta, bueno, Itxaso gure eta beto du, Bai, siniste zina. Bai, ez da? Sineste fina da. Bai. Bueno, Larraitz, zer, gogoz? Bai, baina erantzukizune be bai, Bueno. Hau. Ja, veteranuen lekue. Ondo, esku honetan dau, Gabon. Iker eta Maia, erantzukizunik akaso ez, baina lasaitu bat hartuta bai, ez da? Bai. Lehenbiziko fase gura pasata, aurrera jarritzen dugu, eta aritu ginen txistua gora eta bera, baina ari gara gauza gehiago deskubritzen. Bueno, bagenekin, Iker, Miluzen, 2. goz ari zarrela zu. Bai, horrein dela urte batzuk izan nintzen bai. Eta ze sensazio, orain txanda berri honetan itzulita? Aurrekoan baino behin detia, aurrekoan ez ginen ez gendun lehenko programare pasatu, hasi bai. Asko zobeto, asko zobeto. Eta Maia, bestalde, aipatu duzu, dirua irabazita edo, ametsa Filipinetara joatea dela? Bai, garai bate justo pandemia zizanen astesantutan juteko ginen eta ezin izaken jun ba. Antxe geratu da? Ze bidaia, Ze bidaia eder. Egiteko moduri baduzuen, ados? Zorte homikote Eskerrik asko. Eta Inara Peio ongietorri. Hemen helburuak jartzen guez ez da lehenengo programa pasatu. Hola esan, ongietorri. Bona, Inara, nondi zatozien? Ni beraina indik. Peio zu? Ronkaritik. Bertxokideak zarete. Zer da hori? Elkarrekin ibiltzen garela bertso eskolan, eta egiten duguna alduguna. Ze bertso eskolatan, Peio? Irurtzungo bertso eskola. Ondo, zama zarete, klasien eta? Dakitugun erabera. Bueno. Aldean amaika. Padreña derra. Interesgarria ipatu dutena, Ilaski, esan dute, bertxotan aritzen gara, baina ez gara bereziki bertxozaleak. Esan dute, Esan dugu. Bai. Ez gara oso, ezakit, entziklopedikoak edo... Bai, hori ez berdina da. Beraik esan dute, ez gara bereziki bertxozaleak. Bai, hori ez berdina da. Ondo, Ainara Peio, ongietorri, eskerrik asko, etortzi erren. Lehiakideak prest, publikoa ere bai? Bai? Wow, aztera goaz, sekula goaz! Bueno, EITBek, Euskal Telebistak esango dugu, EITB batek 40 urte. Betetzen dit aurten. Horrela begiratu didazu? Bai, bagabiltz, gauzak honela daude, gaur egun. Usta berria eta bar. Bagabiltza ospakizunetan urte derra izan da. Zalantzari gabe. Festak ere bai, tartean. Festa batzuk egin ditugu. Guretzako bakarrik antolatu diren batzuk tartean. Bai. Politak, interesgarriak. Asko ikasten da festa horietan, Bueno, nik esango nuke, eta hau benetan, oso pertsonala da, biografikoki, nire lagun izan dela, dinot. ETB bat, eta ikusle moduen, eta ja, lan egin damen, lan ametsa. Guretzat ez 40 urtea, baina jaio ginenetik, nola baitu bai? Programa mitiko bat. Gu Super Bat klubeko kide izan ginen. Super Bat, pila bat. Eta hartaziak eta lekeda eskulanak egiten etxean. Bai, oso ondo, hablan zauz ganoraz. Hanik hasi nuen jostenik. Ondo. Bera horrela egiteko. Larraitz Itxaso, 40 urte. ETBek, holan programaren bat, gogoan daukazuena? Bieta bat. Bieta bat. Ona zan, bieta bat. Bai. Itxaso, oso zer? Edo zein goenkale, osea, ez dakit Milu, zebera. Zodo! Maira nor due? Neu. Ba, hartu leku Itxaso eta Larraitz adi, alde baten izango ditugu, Euskal Telebistako, saio mitikoak, aurkezleak, bestean, guazen, denpora. Vale. Txiloe. Maida Reguez. Osondo. Katukale. Edur Normazabal. Osondo. Txiskola. Kike Amonarriz. Osondo. Firin Faran. Estepan Aldamiz. Ordu Txikitan. Mikel Elizegi. Opa, Larraitz. Bulebar. Ana Igarti Buru. Opa! Zeona! Zeona!
zuek ere argi dago EITB-rekin batera egin duzuela, zuen biografiaren parte ere badela. Eta saioak aipatu diren taula honetan, Katu Kale Edurne Armazabalek idatutako Ze guapa, Katu Kale Edurne. Ni supersale. Teiatu aldamenean, gauean girotuta eta bar. Firin Faran, Estepan Aldamiz mitikoarekin, Boulevard Ane Igartiburuk, 93an aurkezten zuen saioa. Ana izango goratzen, bitu? Zederra, bai. Itxaso bai. Arrasaten hasi zen. Bai. Arrasaten hasi zen, bertako... Gure telebistan, arrasate telebistan. Ordu txikitan, Mikel Elizegi eta arezkero letxugea, txuleta, zenbat momentu mitiko, txiskola, Kike Amarrizek ideatutako lehiaketa, eta txiloe, Maider Reguesen eskutik. Azte bidaia zuek ere, 6ak asmatuta, 60 puntu! Gure gurua, gure influenzerra, Kike. Ba. Bueno, pareak osatzeko mendizaliek, Iker, pasar mendizaliek? Bueno, bai. Bueno, hola, mendiren bat, arroz hauzena, egin duzuna? Ba, oindala gutxi hernio. Ahi ba, ondo, Amaia? Bai, gustatzen zain mendia jutea. Ba, mendiekin egingo dugu jolas, eta altuarekin. Horretu, Iker, oxigenoarekin edo gabe, hernio? Gabe. Txistulari izateko... Txistua jotzen! Biriki honak behar diez, Aldapan gora gaitu. Abri. Nordu maira, hartuleko Amaia mesedez. Bortxe, ia sortia dauen, errezenak edo direnak aukeratu azteko, guazen denpora. Aizkorri, 1.241 bat. Everest, 8.841 bat. Osondo, Aizkorri, 1.541. osondo Iker. Hiru erregen maila, 2.246. Osondo. Gorbeia, 1.241 bat. Mont Blanc, 5.642. Elbrus, 5.642. Mont Blanc, 4.809. Bikain, hartu lekuek. Hau! Nabari da, Iker mendiko izalea dela. Ez dakite etorkizunera begira, beste espedizio hori gero, planeatuta daukagun, beste ronkarik. Ba, ikusiko, egualdin arabera. Txindokira, bombonari gabe. Bueno, iritsiko dira horrelako erronkak. Egia taularen erronka, primeran bete duzuela, Gorbeiak 1.481 metro, Elbrus, Errusiako tontorra, 5.642 metrorekin, Everest munduko altuena, 8.849 Aizkorrik 1.541, Mont Blancek 4.849, eta 3 erregen maila Euskal Herriko gailurrik garaienak 2.446. Hartu oxigenoa, 60 puntu! Oso, ondo! Zoragarri. Ze maila daukagun lehiaketa honetan, nora etorri zarie? Ainara Peio, bitu ze maila dauen. Egin beharko dugu beste horren beste, nordu maira. Ni. Ainara, hartu leko mesedez. Kalean, ikusten ditugu noarrekin, existitzen dirien noarrekin egingo dugu jolas. Peio, bitzak elkartuta, mezu bat, ohar bat, agertuko zaigu. Ea sorte dauen, guazen denpora. Derrigorrezko, Norabidea. Osondo. kontuz, Txakurrarekin. Osondo. margotu, Berria. jabetza, Pribatua. Osondo. azken, Prezioak. salda, Badago. Haupa! Epa! Hau! Dana! Zepeio? Osondo? Bertxo eskolan eta rato libretan aritzen zara kartelak eta jartzen zu ere? Garetan ibiltzen naiz. Primerakoa, derrigorrezko norabidea adierazten duelako seinaletako batek, margotu berria bezalde noski, kontuz txakurrarekin. Importante hau, salda badago, mitiko bat hau, azken prezioak eta jabetza pribatua, salda ez ezik puntuak ere badaude, 60 zuek ere, zondo! Zondo! Horrela bai? Holan bai? Horrela saioa gaztea gustatzen zaigu, Segulako maila dago hemen, egin martzaio mailari eutxi, Larraiz eta itxaso, eta hortarako isilik proban, itxaso hartu lekua, zondo? Ea orain artekoari eusten diogun, mintzioka, marrazten, guazen ba, hortxe lau kontzeptuak, denbora. Pintzela? Osondo. Bai. Kuadernue, liburue, aldizkaria, egunkaria... Egunkaria, osondo. Itxasuen, arrainak ez. Zirzart? Zeharka? Zugie? Zugelin jarie? Xixarie? Bai. Osondo. Denbora dago, Bile?
aztertzen arkeologoa. Oso ondo. Oso ondo. Aztarna, fosila. Bikain! Guau! Bihotaz esango dizuet, fosila agertu denean, hau ez dute asmatuko. Fosila gertu den jostantxonet. Zer da, hau, zeka horreia gure lankideak, hau ez dute asmatuko. Eta hori ere, bai. Aupa, 80 puntu! Segulako erakustak, Iker, Amaia ikusi duzu, Ez daudela bromatarako lehiakideak, zuek ere utzi horri beraz. Amaia hartuko du lekua? Ez, Ikerrek oso, no? Ea ba, hau izan da, estrategia aldaketa moduko bat? Oso ondatea. Bueno, hortarako gaude, probatzeko. Eta talentu berriak deskubritzeko ere bai. Ea, Iker, hortxe kontzeptuak, denbora. Udepa, botuz. Malabarista, Zer da hori? Diaboloa. Diaboloa oso no? Bai. Bigotea, animalia, untxia. Bero, Untxia, xagua, bihortz. Ai, ematzait etortze. Kanguroa. Gertu ginen, Bai. Ea, marrazen. Aldapa, tontorra, pertsona, a ber. Baratza, Zer da hori? Ez. ostra. Ez dakit. Beste hau. Arbola, azenarioa, lora, zuaitza basoa, Ez. Mintziok, Iker. Txikia da, sudur... Untxia ez. Untxia ez, da untxin, erbia. Bai. Bai, oso no? Bale, hartu lekua. Hortxe egon garalako. Minen punte. Esan dugu, talentu berriak deskurritzeko ere bagaudela, Iker Mintzioka oso no. Marrazten. Bueno, jostorratza ikusten zen. Zen erraza, Aria. Aria, baino... Eta perresilea. Bai. Bueno, Arginak bi. genuen, baino... Oso ondo, 40 puntu, oso ondo. Arginan marrazteko denporarik ez, dira, arginan marrazteko. Denbora asko gara da, bai. Ainara eta Peio, bertso frikiak ez, imintziotan eta frikiak bai? Friki xamarrak. Friki xamarrak, Ainara, zer horri, oso no? Beragertuko du lekua. Aritu zarete beraz, zentxeatzen nola bait. Piskatatzen. Venga, Piskat bai. oso ondo. Ea bana horitzen den. Ea puntuak lortza ditugun. Denbora. Maleta, Bai? Bikain. Zer da hau? Ondo? Ah, beira. Peio? kotxea, parkina, Bale, hori? rotonda, Hori? rotonda... Ez? Hortxe dago, Seinalea. Ez? Ordutegia, Ez? ispilua, retrovisorea, Ez? Zer da hori, Peio? aldatu. Bai. Mintzioka. Hotza, dardarka, lurra. Venga, bero. Aukera gehiago. Izot... Elurra ez, hotza, Negua. Gehiago behar genuen da volantea. Oso ondo marraztu duzu, Ainara. Bai. Gida baimena bai, Peio? espero, ez Badaukazu? Bai. Ah, bale. Bat, bale, oso ondo, 20 puntu. Ze pasatzen, hitz ezkutuak daudelako hemen zain, puntu asko ditugu gordeta, proba honetan. Larraitz itxasua zebekin hasiko gara? Nordu maira? Neu. Hartu leku mesedez. Larraitz, eta abantaila, momentuz, ia usten diogun, tarte horri, guazten deskak, denpora. Termometroa, Kalenturia, sinonimoa, sukarra. Oso ondo. abestu, Kantua, kabaie,
Opera. Osondo. Fisioterapeutak? Masajea. Osondo. Bokala? A. Bokala? E. I. Bi jarraian, hurrengoa. Telefonoa? Mugikorra. Klabea? Pasaitza. Sinonimoa. Bai. Ez du balio, hurrengoa. Txampona? Dirua. Txampona? Moneta. Entzumen guztiak aktibatzen bezigulako laguntzeko, ez da keinuak ere bai kontu zibili horrekin. Ondo, egin barra dugat, aipamen txiki bat, fisioterapeuta guztiei, ze oso urduri jartzen dira, esate dute, guk masajerik ez, guk emate ditugu tratamentuak. Horregatik ikasi dugu karrera bat, eta zutu egiten dira, Beraz, bezarka bat denei, eta zuei, 60 puntu, oso ondo! Hau panezkak, oso ondo, Iker Amaia zegoen txanda, norru maira. Ni joango naiz. Amaia hartzuleko mesedez. Bortxe, hitz eskutuak prestatuta zeuentzat, eta iasmatzen ditugun, denpora. Diaboloa, Soka, esandakoa, jokua, gora, alabareak, Bai, eraztuna, ezteia, ezkondu, bai. mejilloia, itxasoa, antzekoa, tigrea, txikigoa, almeja, euskeraz, paso, paso. Animalia, txakurra, handia, elefantea, bai. Bale, Ukranian, gerra, lagun. ondo, bai etorri. Oso ondo. Txirla, dio. Ikerre dio, txirla. Tartean, ezakit ondo entzun bat, tigrea ere aipatu dugulako. Tigri, Ze oso. Bai, ze ona. Ze ona, Bai. Bikaina, Hartuko denuke bat. Eta zuek puntuak ere bai, oso ondo. Bi zuzen erantzun da, 40 puntu oso ondo. Bale, Wow. Ainara Peio zegoen txanda, hitz eskutua. Egin duzu ez zer? Zer. Zer. Nor du maira. Dino. Peio, hartu leko mesedez. Bortxe, ia esmatzen dugun gakoak emonda, hortxe gordeta dauden berbak, Ainara sorteon, guazen denpora. Lehortzeko, Toalla. Oso ondo. paso. Txarra, Ona. jarrera, Gaiztoa. bestea, Zitala. paso. Zentimoa, Euroa. objetua, Txampona. Oso ondo. jaiak, Festak. Iruñan, San Ferminak. Oso ondo. fruta, Naranja. basamortuan. Datilla. Oso ondo. Wow! Oso ondo, torri Peio. Eta eskala bereziki zuina hasi, ze hor genioa zen eta haserrearekin lotu nahi genuen, igual lanpara bat eta lanparatik ateratzen den genioa eta, baina genioa atera duzu eta azkenean lau zuzen erantzun da, 60 puntu! Oso ondo. Markagailuak, nola dauren ikusiko dugu 200 puntu bildu dituzte Arrasaten, Legazpian 140 puntu, Barañain Erronkarin 160 puntu. Ze ondo zabiltzaten gaur, danok. Ze pasada? Egun ona? Egun ona elkazue? Bai. Edo ekintza ikastolako publikoa izango da, kaso? Igual. Animo ona. Zintzo gainera, orain. Ondo. Zaintzen bere egin tertulian aritzea, eta bea, edateko horrela zerbait guztoko eta denek. Ura. Horrela bai. Horrelako jende behar dugu miluz. Eta jolas egiteko da triboren berbak. Erabaki horrak izango direnak. Larraitz, itxaso, komeni eustie. Zegoenari, guazen, denpora. Norbait kiliko egotea Eibarren. Ateleka. Norbait kiliko egotea Eibarren. Tengonten tenean. Txukuna. Babila. Iker? Norbait kiliko egotea Eibarren. engontenean, Txukuna. burbila, Gogorra. tokorra, Maitasuna, Bermeon. babila,
Norbait kiliko legotea, Ibarren. Tengontenean. Txukuna. Gurbila. Gogorra. Tokorra. Maitasuna Bermeon. Bota? Futitua. Ureztana. Bai, Ikerrek bota du babila, hori da maite minuta zaudenean erortzen zaizuna. Akaso, baina etzen behar genuen lotura triboren berbetan, taula honetan punturik ez bat ere. Dinot, babilarekin zabiltzileko gara eta bera, irakurten agil. Metxa zu hartzen duen soka Bizkaian, babila. Hori bai. Bermion babila. Aha. Beti iguala. Bale, Iker Amaia, bigarren taula badator, denpora. Gelditu ezin dena. Marrakukua. Gelditu ezin dena. Barrandaria. Ingara? Gelditu ezin dena. Arrasta. Gelditu ezin dena. Barakatza. Ogi txikia zenperen. Arrasta. Zarrait? Gelditu ezin dena. Barakatxa. Ogi txikia zenperen. Marrakukua. Gainerakoa zuberoan. Barrandaria. Gelditu ezin dena. Barakatxa. Ogi txikia zenperen. Marrakukua. Gainerakoa zuberoan. Maulatia. Gelditu ezin dena. Gainerakoa arrasta. Arrasta, hori xabalda egun. Eta honek ere ez duela arrastorik utzi, taula honetan ere punturik ez bat ere. Oin bai penatu direla. Zonaian sartuta era bat, Oso ondo. Baimen asko dagolako jokoan. Ainara Peio azken taula dobokagu zuentzat. Guazen Ainara da denpora. Nahazpila Luzon. Xurruburru. Ganora bakoa. Deskalatradoa. Karramarroa Zumaian. Amarra. Neska txikia eta polita Sopelan. Sorgin bitxia. Euri zaparra da Oñatin. Zilipituan. Nahazpila Luzon. Zurruburua. Ganora bakoa. Deskalatradoa. Karramarroa Zumaian. Amarra. Neska txikia eta polita Sopelan. Sorgin bitzia. Euri zaparra da Oñatin. Erasoa. Beteta. Josita. Oso azkar, asteasun. Zilipituan. Aupa! Eta denboraz larri ginen, baina zilipituan azkenean denak zuzen erantzun da. Egon bondu zuentzat, oso no? Eta markagailuak honela geratu zaizkigu, 200 puntu bildu dituzte Arrasaten Larraitzak eta Itxasok, Ikerrek eta Maiak 140 Legazpian, Ainarak eta Peiok 260 Barainainen Erronkarin. Eta honen bestez, Legazpiarren ibilbidea bukatu dela, Iker aipatu duzu, aurreko milu zen, lemizikoan, etxera. Kasu honetan bigarrenean, bada beste koxka bat, ez da? Oso beto. Horreko gaberitze. Hori da, eta urrengoan 3. eta bar. Amaia, pozik? Bai, oso pozik oso. Egia da, Filipinetara joateko amets hori, beste nolabait Beste bateak utzi beharko. finantzatu beharko dugula. Eta bestetik guri betetzeko beste ametsa batek geratzen zaigu, biok hemen txistua jotzen eta entzutea. Hala ere, txistulari taldetik, zein zan? Goizdeia. Txistulari taldeko partaideak zuek, herrian, etorriko di beste pare bat. Zango dio. Zeuen atzetik. Tira. Esan, geure partez, etortzeko. Eta orain ere txistua jozaldegin nahi baduzu, gure batik filmeran, eh? Iker Amaia, eskerrik asko! Ondo ari zarete txalo jotzen, eta honi tiraka, kontzertu berri bat aurkeztu nahi dizuet gaur ilazki, txalokia. Txakolina esango du bat ematek. Txalokia. Txalokia. Zer da txalokia? Zer da Txalokia da txalokia? euskararekiko begirunea, edo jarrera positiboak adierazten dituen orori eskainiko diogun omenalditxoa oparia. Txaloki bat, esaterako txaloki bat eskainiko diogu Valentziako Bollo izeneko fruta enpresari. Zeuren oharren artean, produktuei buruzko azalpenetan eta euskarazko itzulpena ere txertatu dute. Valentziako Bollo enpresan, beste adibide bat, Madrilgo autobus geltokian aurkitu dezakegun ohar bat, honela dio, ezaztu gure dendan erosketak egin, alde egin aurretik, bertan ezazteko oharra euskeraz ere badator, beraz Valentziara eta Madrilera, eta horrelako keinua dituzen guztion gana, txaloki bat! Aupa! Zono! Aupa! Ba, gauza bat esangot, horre meloieko natie. Bai, ez Bollo. da? Bollo meloio natie, ondo. Larraitz, Itxaso, nabaritzen da, danzuiela.
meloi asko, ganorie. Zerotik hasiko gara, Ainara Peio, meloia jando bai, indartxu behintzet bai. Eta ja, fasez pasatuta Peio, gustora? Gustora. Lasaiago, ezta? Oso ondo. Lasaituta bai, erlaxatuta ez, noski, definizioak badatoz eta, Larraitz eta itxaso biok prest, badator lehenbizikoa, denbora. Aitzinan, Auñamendiak izenez ezaguna zen mendikatearen egungo izena. Pirineoak. Ondo, Pirineotako modako ibilgailu motorduna. Ui. Euskaldun asko. Ta. Nola? Ibilgailu bat? Modakoa? Furgoneta. Hori bai, oso ondo. Furgoneta zein auto baten erregistro zenbakia adierazten duen plaka. Matrikula. Bai. Fakultateko matrikula egin duzula frogatzen duen izkribua. Agiria. Ondo, aditzaren gramatika moduetako bat. Ea, apunte horiek. Gerundioa, Ez. Bota? Deklina, bez? Partizipioa? Ez. Indikatiboa? Oso ondo, indikatiboa. Lagun bat aspaldiko partez ikustean ematen dena. Bizarkada. Ikain. Eta bakoitzaren bizitzako azken pasadizoak elkarri kontatzean egiten dena. Eguneraketa. Aspaldiko eta zer dena. Bai, oso ondo. Erreflexuak oso ondo, Larraitzak indikatibora iristeko, Ondo. 6, 60 puntu! Zoragarri. Egunera errakodekin geratu nahi. Elkarri galdezka, Ainara eta Peio, zeida, zalantzak eta bota lasai, Txandaka zen. Txandaka baina bikote barruan. Bai. Ez da triboren berbetan bezala batera eta bestera. Hemen errebotarik ez dago, lehenengo Ainararentzat eta berak asmatu behar du, urrengoa Peiorentzat, eta beste beste. Ados? Bai. Ea ba, guazen, denbora. Mastekatzeko goma zaporeduna, Ainara. Txiklea. Txiklea. Txiklea zapore honetakoa izan liteke. Marrubia. Bikain. Ezer entzuten ez den tokian dagoena. Isiltasuna. Oso ondo. Jakintza iturria den eta isiltasunean egon behar den tokia. Liburutegia. Bikain. Liburutegian ezinbestekoa den liburuen banaketa lana. Antolaketa. Ez. Baina izan ziteken. Tankerako zerbait? Banaketa... Sailkapena. Kiroleiaketa batean sailkapenetik at geratzen dena? Deskalifikatua. Edo? Kanporatua. Kanporatua, bikain. Itxasoak itxasertzean kanporatuta uzten duen landare talofito klorofila duna. Alga. Alga, bikain. Zaunka egiten duen etxeko animalia. Txakurra. Ondo, esaera zaharraren arabera, nolako txakurra, alako... Jabea. Zazpi, ondo! Kampo, baina... Kalofito, Kalofitoak. Kalofito, zazpi, 70 puntu! Ze honak algak. Bai. Jateko, bai. Ze honak oso onak die eta azalerako oso onak die. Erabiltza dituzuzuk? Ez. Baina Gustatuko ona dira. litzaidake, gehi zauzatie, Bai, ez da? jatetxe Japoniarretan eta beti eskatzen dut, algak. Algak. Asko gustatzen zaizkit, bai ez da, Larraitz, ondo. Nik uretan sartze derakoan urduri pixka bat jartzen hauten ez, badaukat ja susto hori beti algekin. Orduan ez zu jolasten peluka jartzera eta. Momentuz, hilea badaukat eta horri eusten diot. Bueno. Utzi nahi diot. Erto, eroglifikoa tatoz, momentu biografikoa beuk eta gero. Larraitz itxaso. Oso ondo zabiltzi, Orain arte, eroglifikoekin, ia gaur be, erakustaldia, ematen dugun. Badator lehenengoa, denpora. Kafe bat nahi dut, non dago? Bekaduna. Bale, oso ondo. A ber, oso topikoa izan da, kafe bat nahi dut. Bekadunegia ez da bataten kaferik, Bueno, zorionez. Bek, a eta duna, desertuko duna. Oso ondo. Gure irratsaioan, esaterako, kafeak ateratzen ditu veteranoenak. Pentsa. Bai, izan behar dan moduen. Ez da? Bai. Niri ateratzen dira den bitartean, explico, forme. Ondo. Atera. Azupe atera tarteka. Bai, nahiago ateratzen baina, bueno. Bigarren eroglifikoa, denpora. 7 kiloko harrapatu dut. Horia eta urdina berdea, ez? Hori zen leke. Berdela. Bale, oso ondo. Horia eta urdina genitu den, batuta berdea lortzen du, berdela. Nota, ederto. Bikaina. Txitxarrua eta berdela. Jose Miguelen batelan. Txitxarru edo berdela, Larraitz? Txitxarrue. Txitxarrue. Bueno, baina berdela bebai, ez que... Bixe. Itxaso? Txitxarrue.
Txitxarrue. Bai, bai. Eta algekin edo gabe. Algekin. Laban. Zergatik ez? Erto, hirugarren hieroglifikoa, denbora. Patioan galdu zaio. Hitzkak, hitzakan. Nokakan. Kanikan? Bai. Kanika. Kanika, osondo. Osondo. Kanika, erto, kanika. Nika, oso ondo, kaniketan eta jolasten aritutakoak bazarete. Bai, Ezta? bai. Ze oroitzapenak. Bueno, orain kanikak bezala xe, zakura etorri gira. 90 puntu, Bika. Osondo. Oso ondo, Ainara Peio, bestorren beste, indartxo batoz neskak. Hieroglifikoetan zauep egin beharko, etxetik eta ondo. Bai, etxetik oso ongo. Etxetik ondo, bai. Etxien, non ikusten zuien, Miluze? Sofan, lasai? Bai. Bai, normalien bai, afalduta gero ja. Eda faldu bitartea. Eda faldu bitartean, oso ondo, plan ona. Venga, lehenengo hieroglifiko da dator, denpara. Mendixka horren atzean dago, Saldu ongi. saldu bada erantzunen ez dati? Saldu ondo. Saldu ondo, oso ondo. Oso ondo. Saldun, eneken dute, saldu ondo. Saldu ondo. Oso ondo zuek ere, Erto. Horrela zita. A ber, zeledon, saldu ondoku, Egia da. Claro. Erto. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Horra sartu nahi baduzu, jantzi. Kak. Bai? Kaka. Kak ez? Kaskoa. Bai, kaskoa. Oso ondo. Baino, kasko. Erto. Bai. Kasko. Pizkanaka Ondo. kaskoa, nola Oso osatu ondo. dugu, nahizu. Oso garantzitsua Peio pista ere, Zeut. Sartzeko jantzi, kaka, bueno, aukeran, kaskoa. Laguntzen duelako pistak, horregatik diot, Hirugarren hieroglifikoa, denpara. Aurten ere menditik etorriko da. Isil, before. Aurre. Ia, goiku ezer. Etorriko da, mari... Olentze. Izilik. Olentzero. Olentzero, oso ondo. Bai. Bai. Me harrituta, egiten. Before nola esango luke Iñaki Perurenak euskeraz, lehen. Bai. Eta zero, ederto, olentzero. Garri, eta olentzero zakuan ekarri dutu zuentzat, beste 90 puntu. Oso ondo. Bale. Badau giroa ia markagailuetan. Ondo. Baina iritsi da negu hotza, eta berarekin batera esaldi bihurriak. Argibili, Eta ea denak antolatzen ditugun, bokalez osatu. Uztaren zait itxasok hemen betaurrekoak ere primeran zorrozten dituelako. Beharko. Biok prest? Ea ba, guazen, denbora. Behatza. Igurtzita, Behatza. asko Ez, igurtzita. behatza. Musika. Ez, behatza. Bertan. Bertan. Igurtzita. Igurtzita. Musika, Musika. asko sortzeko gai dira. Sortzeko gai dira. Asko? Ez, musika Gai sortzeko. dira. Gai dira. Asko. Bai, sartu da, venga, Vale. bai. Gong. Bai. Gonga igurtzi aurretik hortxe. Sartu delako. Komeni lasaizeago dena den, denbora gehiagorekin iritsiko bagina. Edo ez. Egia ikuskizunaren alde hau polita dela. Claro, eske lehiaketa da. Segi hortan ba. Eta- Behitzat asmatu aldela. Claro, eske lehiaketa da, eta azken minutura arte tentsio hau. Zioa. Bai. Ez azkenen arte ez asmatu. Eutxi tensioari, bale? Prestaudete? Guazen ba, denbora. A ver. Asko. Ez da as, Ez, ez. Estatistiken. Estiken. Arabera, ale, ez da, L eta gero. ele. La, bi bokal. Lan horregaitik. Lau. Horregaitik batek Eta o. ezin du asko. Lau errege. Tensioa bai, gutxizeago, aukeran. Eta asmatzen dugun, ari iraia buruari eragiten Bai. denaen, ez dago ezki hori. Baina gatozen gurera, hirugarrena antolatzera orain, guazen biok prest, demora. Txakoliñaz. Ardoaz. Edo txakoliñaz Edo gozatzeko, txakoliñaz gozatzeko. beharrezko adizkidea. Beharrezko adizkidea, guai. Ondo. Tensiorik bat ere gabe gainera. 3 segundo soberan. Ondo? Txakolina ez txalokia. Txalokia eskaini dugulako. Bai, txalokiak oso bat, ondo jende duzue, horren alde. bai. Bai, noski, bakoitza bere denboran. Ea laugarrena, ados? Guatzen, denbora. Txapelketetan, Txapelketetan, lehiakideen artean, Oberena. oberenari ematen zaio. ematen zaio, bikain. Hola, gari.
Hiru asmatuta 80 puntu Larraitz itsaso zuen markagailura eta arrastuek diote, behatze bertan igurtzita musika sortzeko gai dira asko, ardoaz edo txakolinaz gozatzeko beharrezko adiskidea, txapelketetan lehiakideen artean hoberenari ematen zaio. Zer da? Kopa. Kopa. Ikus dezagun. Oso ondo! Komo dinan ezak? Oso ondo. Kopa! Egia, jende gehiago egiten duela ahoarekin normalean, zereazarekin hasita. Eta erraza, kopa fina, norberak ere fin aritu behar du. Oso ondo, neskak. Zuek ere oso fin. Vale. Enara, Peio, ikusi duzu, Zaudela barkatzeko. Eredu hori da. Hori da. Ba, eredu horri helduta, ea esaldi guztiak, behar bezala osatzen ditugun. Biok prest, guazen bat, denbora. Da, liburu. Ez, liburu. Liburu bateko. Liburu bateko. Zatirik. Garrantzitsuena omen da. Garrantzitsuena omen da. Oso ondo. Vale. Zerto. Eskuta bal, Peio esan du, ni hasiko naiz, eta gero gehiago. Zuk segi, ezta? Bien laguntza jarritzen da hemen. Ea bigarnean ere funtzionatzen duen, honek. Guazen, denbora. HDMI eta... HDMI. Eta... USB. Gailuak konektatzeko beharrezkoa da. Beharrezkoa da! Aupa? Oso ondo! Erto! Eta estrategia mantenuta, Peioak esan du, segi, ondo hori zara. Ea ba, guazen, hirugarren antolatzera. Denbora! Saskibaloi. Partiduen aurreko... Partiden aurreko... Beroketan. Asko egiten dira. Aupa? Ze ondo? Peioak ere egin ditu beroketak, eta ere bano aurrera. Irutik iru, Oso ondo. Zoragarri. Zerto? Lautik lau. A ver. Ea ba. Guazen, bokalak, denbora. Kontzertuetara. Da. Edo. Antzerkietara. Antzerki. Emanaldietara. Joatean. Azten zen. Aztu. Ezin. Zaizuna. Hau pasuek. Ikan, erakustaldia, lautik lau. 120 puntu zen markagailura. Ainara eta Peio. Liburu bateko zatirik garrantzitsuena omen da. HDMI eta USB gailuak konektatzeko beharrezkoa da. Saskibaloi partiden aurreko beroketan asko egiten dira. Kontzertuetara edo antzerki emanaldietara joatean, astu ezin zaizuna. Zer da? Sarrera. Ikus dezagun. Bai! Komodina, hau batzuek! Saskibaloian aritutako da, Peio? Ez. Sarrera batzuk eta... Bueno, lortu ditugu behintzat. Eta sokatirarako sarrera guztiak irabazita, begira nola dauzkagun kontuak, Larraitzek eta Itsasok 240 puntu eta komodina, Ainarak eta Peiok 240 puntu eta komodina. Wow! Leia aurreikusiko dugu, a priori, hemen puntu asko dagoelako, eta ia besteari lapurtzea lortzen duzuen puntu horiek. Sokatirara goaz. Larraitz, Itsaso zeuek azazi. Atzetik, alde oso txikia, barakizue, ondo baino beto zer egin. Azteko prest? Bai. Guazten denpora. Zein da gorputzeko ezurrik luzeena? Femurra. Oso ondo. Ainara Peio, denpora. Jakintzaren zein arlotan egin zen ezagun Platon. Filosofia. Oso ondo. Neskak, guazen, denpora. Irlandako zein hiritan eraiki zen Titanic itsasontzia. Belfasten. Bikain. Ainara Peio, denpora. Esaera zaharraren arabera zenbat dira urrutiko intxaurrak? 14. Bale. Lehenengo 14 izan delako, regatik. Bai. Jarraituko dugu, neskak? Bai. Denpora. Nor da EAJ alderdiko presidentea? Antonio Ortuzar. Oso ondo. Aipagarria, ez dela akatsik bat ere egon, orain arte. Ez dago ezer oparitzeko hemen, sokatira bizia ikusten ari gara, eta ala jarraitu nahi genuke. Ainara eta Peio, animo. Denpora. Ze animalia esan Walt Disneyk sortutako mini marrazki biziduna? Sagua. Oso ondo. Larraitz Itsaso, denpora. Zein hiritan iriki zen Nafarroako lehenengo ikastola? Iruñan. Oso ondo. Ainara Peio. Denpora. Bizkaiko zein herritako dantza da kaxarranka? Lekitxo. Oso ondo. 8tik 8. Denak zuzen erantzun da, eta sokak hortxe jarraitzen du. Alde batera nabarmen joan gabe.
Demorak ere aginduko du. Zuek badez bada jarraitu zuten erantzuten. Neskak denpora. Oilarrak zenbat arrautza jarditzak hilabetean? Bapez. Osondo? Ainara Peio, denpora. Ze instrumentu jotzen du Gorka Hermosa urretxuarrak? Komedia. Eskusoinua, akordeoia. Eta akatsi gabe jarraitzen dugu. Komodoina erabiltzea, zelako akatsa, kontrakoa, hortarako dago. Eta komodoina erabilita. Puntuak nahiko gertu, orain Larraitzek eta Itsasok abantaila horixe, komodoina badutela, baina denbora dago aurretik. Eutxi, puntuek. Neskak, denpora. Gorputzeko ze atal galtzen du kantu herrikoiko xoxoak lehendabizi? Mokoa. Burua, Itsaso, bai, burua, zuzena. Eta aipatuko dugu berriz ere, lehenbiziko erantzuten duena, erantzun hori izango dela kontutan hartuko duguna. Ados jarri, aldela. Denpora, zenbat sabelaldi izan ditzake katu batek gehienez urtean? 4. Oso ondo. Ez duzela gatxik egiten? Txalo bero bat, ja, horregatik bakarrik. Hau zen sekula egin, baina... Gusto amaten duelako. Neskak, denpora. Zertzen Alf telesaileko pertsonaia nagusia? Hartza. Hartz hormigero bat. Estralurtarra. Nola deitzen zaiego atxapez bidaltzen diren mugimendu dun irudiei? Gifak. Oso ondo. Polita Ainara ere lagundu nahi izan duela kaso honetan. Zuen txanda iritsi arte, aldela isilik. Edo jokatu eskuzago, bestela. Guazen, denpora. Ze musikari bizi izan zen Graceland, etxaldean? Paso. Elvis Presley. Non girotuta dago eta bateko naufragoak realitia? Paso. Karibean. Zein da Himalaiako 8.000-koen artean mendirik txikiena? K2. Txixapakma, ezara zaharraren arabera nolakoa da iturri zaharretik ateratzen den ura? Ona. Berria. Zein herrikiroletan aritzen da Iker Vicente Otxagabiarra? Eskolaritza. Osondo. Eta denborak ere aizkoraka da batzu sartu ditu hemen. Azken txandan, 75 segundo. Eta Peio ondo aipatzen duen moduan, paso egitekotan, bizkorra egin behar da paso noski. Larraitz Itsaso. Neskak. Puntuak eta komodina hor, Denpora. Zein da mugikor bidez mezuak bidaltzeko software libre darabilen aplikazioa? Komodina. Telegram. Eta interesgarri daude gauzak, komodinik ja baten ez dagoelako, ez alde batean ez bestean. Eta aldea 10 puntuko besterik ez da. 25 segundo, ezer ez dago erabakitamen. Ainara Peio, animo. Denpora. Zein zentzumen jasotzen dugu belarrietatik? Entzumena. Osondo. Neskak, denpora. Zein deguzki sistemako planetarik astunena? Urano. Jupiter. Ze mugimendu iraultzaile mexikarrek hartu zuen izena Emilio Zapata gandik? Zapatistak. Bai. Zapatismoa. Zapatistak. Eta hemen beste golperen bat jotzekotan dabiltza, Ainara eta Peio. 12 segundo aurretik. Baina orainik ere puntuak galduritezke, beraz, komeni zuzen erantzutea. Guazen, denpora. Nola du izena Twitterreko txoriak? Txio, tweet. Larri. Ze margolarik margotu zuen ekiloreak kuadroa? Osondo, Van Goghek. Vincent Van Goghek. Eta lehenoko itxura hartu du marka gailuak orain. Larraitz Itsaso. Bizkorri bili. Neskak, denpora. Londresko auzo baten izena duen ze intelektual taldeko kide izan zen Virginia Woolf? Bloomsbury. Denborak erabaki du amaiera, inoizko sokatirarik diziratxuena batetik eta estuena bestetik. Larraitzek eta Itsasok 262 puntu, Ainarak eta Peioak 258. Gai! Bortxe, ukire dugu, Ainara Peio bikain, sokatiran be bikain, eta estrenaldia ondo, ez da? Miluzen, bai, lehenengo urruritasunak eta kentzeko ondo datorra hau. Urrengo Miluzen ikusiko gara, bikote, eskerrik asko! Eta orainik ere, arnaz ez duka, arnazari buelta eman ezina Larraitz eta Itsaso, ze sokatira eta ze amaiera ikusi dugun, 4 segundo faltan, eta 4 puntuko aldearekin, hortxe erabaki delako batzuek izan zaretela txapeldun, oso ondo dena den 262 puntu eskuratuta, eta ari ziren kalkuloak ateratzen, dagoeneko 1.000 euro edo, bai, 1.005 euro zehazki, dagoeneko irabazia dituzunak, baina hori areagotu liteke gaur zakuan jokoan ditugu 2.715 euro! Oso ondo! Ez dakinik,
historia zaleak zareten. Ingenieritza zaleak, bai, itxaso, bai, ez da? Baina ingenieritzan historia gutxi. Ingenieruek, bueno, gauza asko egiten dituzue, klaro, ingeniero bazetarako, asmakizunak egiteko esate baterako. Bai, hori da. Historiako lan asmakizunen bat ezinbesteko izan dena zuentzat? Karo, ze galdera, ez da? Guretzat, ero orokorrean. Orokorrien. Gizartearentzat argia bera. Argia bera, esate baterako. Nahiko ondo dago argia. Bai. Nahiko asmakizun hona. Erruberie bai, ez da. Bai, ez da. Ainatzero ezkera joango, baina zer gertatzen den argiarekin bai, gaur, adi, zakuaren bilagoaz. Eta eremuak, neskak. 17, 19, 20. Gaur egunen arte iritsi diren asmakuntza askok egundoko iraultza ekarri zuten bere garaian, baina ekarriko aldute iraultza zuen bizitzetara ere. Zaku eraman da hitz egingo dugu. Lehenengo asmakizuna, plastikoa. Non kokatuko dugu, 17garrenean, 19garrenean, 20garrenean? Nik 19garrenean, a ber, 19garren mendean zeda 1800 1900 arte. Bale, eta, ze pentseta jako plastikoa, akaro, 20garren mendea da 1900, Claro, ez? hori da. Oino gota bat egengaz. Bale, bai. Otogei igual, ez? Bale, bai, 1900 petroleotik. Claro. Venga, 20garrena. Beste asmakizun bat, transistorea eta zemendetan kokatuko dugu transistorea. 17, 19, 20. Irratia, ez? 19, ez? 17 ez dakit. Jo, 17 da 1600. Izango litzake, ez? Transistorea. Irratixa? 19 orduan. Venga, 19, fini, bai. Hurrengoa, Ni bez. telegrafoa. Hau bai lehenau, ez? Lehenau, 19 baino lehenau? Bai? Oestea ze ordurako ja telegrafoa, no? Ze urtetan? La lehen da telegrafoa izan zen, bai. Nik uste dut, la konkistalo ez da, 17 mendea, 17 da. 1600. A ber, 1492an konkistau zan Amerika. Bai, 1600. Oeste, venga, 17. Venga. 17an, jarri dugu. Mende baldea. Oso gorrin, bati ez da. Teleskopioa. Ui, teleskopioa be, esarra, Ez, Da Vinci que... Kristal bat, Bai, bi kristal, jarritxea... Beste, baina nik esango nuke hori Da Vinci kin zagoa, eta Da Vinci, ez, aspaldik, bueno, bai, astrologia eta... Konbentziru nahizu. Bueno, ba... 17garren mendera, bialduko dugu teleskopioa. Horrengo asmakizuna. Arabiak eta bai. Laserra. Ui. Hau, Argi laserra. Hau etorko zan, ekizizpietatik. erogei, ero meretzi. Zelan zan Radiografia. Eunik, kuri... Kuri, madan kuri, garaitik, ez? Bai. Meretzi, hogei. Kuri ze urtetakoa. Horre 1009, esan gurotzot, igual Novela 1800, musatzi. bai, 1009, bai. Novela esan bine mongo meretzi Ez, garremendea. hogei, Hogei, no? Bai, ze, 20garren mendean, gaixo bazin belen. jarri dugu, Vale. automobila. Meretzi mendea zi, hogei mendea zieran. Emeretzi fijo. Meretzi fijo. 1800, bai, ez? Hane horreke, lehengo pelikuletan da ikusten di horreke... Vale, meretzi, ya está. Se amas espizte zen bier. Ez dut uste, venga, meretzi jarriko. Bai. Ez, esan guro ja... A ber, Eta azkena. Baina bai, limitean. Bombilla. ui, Wolframia gana zazpidan, ez? Lehen zan dugu, luiara nahiekin. Ezkin dugu zen argizea. bai. Bombilla. Dau bombilla bat, uste musen. A ber, telegrafo bat dau. Kable batetik, doienak, osea, argizesen ez da bombilla. Bai, amazazpi finiko borduen. Bueno, itxoin. Eta kerosen dugu, ezetakiko zabien orduan argixe. Kandelakin eta, Vale, zer dinozu? Hombre, hogei ez, izete konta, emeretzi? Venga, ba. Venga, meretzi. Hala. Ba, kokatu ditugu. Ezinbesteko asmakuntzak. Bai. Eta jolas egin dugu, mende batetik bestera saltoka joan gara, orain ikusi beharko, ze moduzko lan egin duzuen. Bate daki. Automobila, karo, kataian bai. Bonbillarekin zalantzak izan ditugu, aurretik, atzetik. 19garren mendean,
asmatu bat bez. Bai, automobila? Osondo. Bonbila, Thomas Edisonek 1879an, automobila, Carl Benzek 1886ko ekainaren 29an. Bai, gero, kataian, baina forreka. Plastikoa. Sekulako asmakuntza, gaur egungo gizartean, arazo bihurtzen ari dana be bai. 20. mendetik? Bai. Ondo, lehen plastiko sintetikoa Leo Baekeland kimikariak sortu zuen 1907an, jatorriz bakelite izena eman zion. Justo, generación da zazpi. Teleskopioa, 17. mendean jarri dugu. Izarrei planetei, zerubari, begiratzeko, bai? Osondo, trukaki dator. Ai, tengo. Bueno, alemaniar batek, asmatuta, teleskopioa. Hans Lippershey izenekoak, bai, 1608 urtean. Anek Da Vinci. Zuek Da Vincirekin egon zaretelako, da ni neure burun Galileo Galileirekin, babeitu. Denak erratu. Babitu, danak. Bueno. Trukakia. Telegrafoa, transistoria eta laserra. Zezatzen duzu itxaso. Erabiliko dugu? Ez, Bai. Vale, ba, ez dut zeukaso egingo gaur be. Ba, ez dugu trukakirik Ez du erabiliko. berabiliko. Laserra. Transistoriak indauka zalantza, baina. Laserra, zalantzekin bai edo ez? Bai, salpai. Danak. Danak. Bai. 20. mendean asmatu zen laserra. Bai. Eta asmakizun gaztea da, nolabait, nabarmen gainera, Theodore Maiman ingeniari eta fizikariak 1960an sortu baitzuen. Ondo zebiltzaten beraz. Telegrafoa. Horrebili izatete. A ber... Oestera fangare. Oestean hiltzen zen. 17. menderaino bota dugu telegrafoa. Zuzena da? Hemeretzi garranien, transistorea 20 garranien. Gertu ginen, alata guztiz ere, gertu ginen Larraiz eta Itxaso, eta gertu gara 1.005 euro irabazita ja. Zakutik oso gertu, asmakizuna sekulakoa gurean izatea migilutzen, primera pasadugulako, beste saio bat gurekin, neskak? Eta lapurtuko dizut, asmakizuna sekulakoa migilutzen. Eskerrik asko horregatierren.